Bueno, esatea gaur guretzako berri hau ematea oso pozgarria dela, injustu bermatzera goazelako etxez-etxeko langileen, udal langileen eta azpikontratatuak diren langileen arteko ekiparazioa, bai. Etxez-etxeko zerbitzua oso zerbitzu garrantzitsua da, udalerriko hainbat herritar askok jasotzen dute etxez-etxeko zerbitzua, eta guretzako, kalidadezko zerbitzua bermatzea garrantzitsua den bezalaxe, garrantzitsua da baita etxez-etxeko lanean jarduten diren profesionalen lan baldintza duinak bermatzea, bai. 1998an zerbitzu hau azpikontratatzen hasi zen, eta horrek eragin du nolabait udal langile gero eta poltsa txikiagoa, eta azpikontratatutako langileen poltsa gero eta handiagoa izatea. Momentu honetan gutxi gorabehera 12 bat dira udal langileak eta 60 bat dira azpikontratatutakoak, eta nolabait erregimen desberdinak edukitzeak eragin duena da beraien arteko lan baldintzetan arrakala handia, bai? Eta arrakala handia diogunean da, alde batetik, oinarrizko soldatan 10.000 euroko aldea dagoela gaur egun, eta bestetik bestelako baldintza sozialetan ere aldeak daudela. Gobernu talde bezala erabaki dugu momentua zela, urrats kualitatibo handi bat emateko momentua zela ekiparazioa bermatzeko, momentua zela nolabait egiten duten lanaren garrantzia errekonozitzeko eta aitortzeko, eta bidezkoa zela lan bera egiten duten pertsonen artean lan baldintza berdinak bermatzea, bai? Eta horregatik, bermatu dugu, pasaren asteazkenean enpresaren eta langileen artean sinatu den hitzarmenean ekiparazioa ahalbidetzeko baldintzak bermatu ditugu, bai? Horrek esan nahi du, lizitazio prozesua martxan jarri behar dugula ja, behin beraiek lan hitzarmena sinatuta, hain justu momentu honetan indarrean dagoen kontratua abenduaren 5ean berritu behar delako, edo kontratu berri abenduaren 5ean jarri behar delako indarrean, eta beraz, lizitazio prozesua ja abiatu nahi dugu, gehiago itxaron gabe, abenduaren 5ean negoziatu diren baldintza berri horiek aplikatuko direla bermatzeko, bai? Kontratu berria 2 urte gehi beste urte bete luzagarrikoa izango da, eta bermatuta dago baita 2,5ko igoera urte bakoitzerako, bai? Orduan, pixka bat hasieran esaten nuenaren hildotik, esatea guretzako, gaurko jauzi kualitatibo hau, gaur iragartzen dugun jauzi kualitatibo hau oso garrantzitsua dela, dirutan ere udalonentzat ahalegin handia suposatzen du, kontutan hartu, 156an igo beharko dugula aurrekontua lizitazioarena, horrek esan nahi du, €1.000.000 gehiago inbertituko dugula nolabait zaintza lanak duintasunez berma daitezen, eta horrek langileengan edukiko duen inpaktua izango da soldatari dagokionez 157koa, eta bestelako baldintza sozialak kontutan hartzen baldin baditugu, guztira 152ko igoera presupuestario bat, ezta. Orduan, pixkat uste dut honek guztiak berresten duela udalonek prekarizatuak eta feminizatuak diren lanekiko nolabait lan horiek egiten diren baldintzen aldaketarekin daukagun konpromisoa berresten duela, eta ulertzen duela ere, zaintza duinak nahi baldin baditugu, zaintzaileen duintasuna ere bermatu behar dugula, eta honekin guztiarekin berresten dugu baita zaintzaren eremuan, eragin nahi diren aldaketak, ez? Eta, ez da hau zaintzaren esparruan garatzen ari garen ekimen bakarra, hor daude bestelako ekimen batzuk ere, bakardadearen kontrako estrategia nola implementatzen ari garen, Fini Rubio erresidentzia ere bestelako etxe bizitza alternatiba bezala garatzea, etxeko lan poltsa publikoa sustatzea, honek guztiak ere berresten du nolabait zaintza egokia eta duina izan dadin, udal gobernu honek daukan konpromisoa. Ibilbidetik, ja ez dela bakarrik apostu presupuestarioa inkrementoarekin €1.000.000 baino gehiago izango dela, da zerbitzuaren kontzientzia hartzeko 400 erabiltzaile baino gehiago ditugula, eta herri hontan ez daudela itxaron zerrendak. Apostu oso potente egiten dugu, ze beste herri batzutan tramitea luzatzen dira, zerbitzua daukatea kotatua, eta ondorioz itxaron zerrenda daude, eta hemen
zerbitzuaren apostua esandakoa, ez da bakarrik presupuestarioa eta ekiparazioa bilatzea, baizik eta ez zerbitzu hau jasotzeko behar dien baliabide guztiak jarriko ditugula.